Prest daude mozorro eta karrozak Debagoieneko aratuztei hasiera emateko. Festa giroa, umorea eta kolorea izango dira nagusi egun hauetan. Gurekin festa giroa murgiltzeko prest, goazen ba! Gaur ikusten denez, gara Oskar Bizar da, sari banaketa eta pelikula konenaketa, eta handik etorri gara. Oskar izatu gara danok, baina gero bakoitza gustatzen zaion, pelikula, pertsonai, Guk mitoarioa ikusitza, indogu Mondrako mituekin, Mondrako pertsonajiekin, eta holan. Mugaren biertzetan, saltoka, norabide galduan, murgilduta, ta erortzen bakara goizero, ez natu behar gara gauero. Estatu Batuetatik, Washington DC. Eta zein dator kotxe hortan? Zuk ikusi, baina kontu ez urbildu gehiagi, Erantzungo digu alderaren bat edo beste? Nik uste baiet, baina lehengo segurtasunak initzain biozu. We don't understand. Arrasatera torri gare, porque mundu edan irie. Eta faldeike nahi dauena lekura, gaur hemen, bizero Ukranian, urrengoen Jugoslavian. Eta gustatzen ari zaizu Arrasate? Bai, politxe da, bai. Oso ondona, oso gustora. Eta zuri, kotxe barruan dijoanak ez dizu sartzen uzten, berarekin joateko? Hitz bakar batzuk, Ronald Reagani. Utzi bakean Estatu Batuak eta gelditu Soviet Batasuna. Hori da behar duguna, Lenin out from Ukraine. Thank you, vote for Biden. Lapurrak gara. Eta zer da lapurtu duzuena? Moztu dugu udalaitzeko gurutxea. Eta eraman dugu, eta ez dugu bueltatuko. Charleston. Eta zer ekartzen duzue horratzean? Epokako kotxe bat. Eta zuek ez azte barruan, beste batzu duaz? Txiki hauak. Digara atzeko datzen Euskal Okela, puerta y vuelta, parrilla, izan behar da bezala. Batzuk Euskal Abel eta gero daukagu Salamankako txorizoa, pikantea. Netik begiratu, kontraesarako. Elsa eta ni Ana. Baina, jartzen dezuenagatik hor, printzesa hauek ez dute printze urdinik behar, ezta? Ez da bihar. Hori da, ez da bihar, ze neskak be eskubide igualak daukie, etxeko. Zeharkatu, irten bide bat aurkitu, gelditzen zaituen horri, urrunetik begiratu, kontraesarako goratu, barnean dara. Kaixo, zertaz aztezue gaurkoan? Glam metalerua gare. Baina, kuadrilla polit bat juntatu zeate, Eskolatik etorri gare, umien eskolako gelakuak, eta abentxe. Bai, eta zer da, zuek ekartzen dezuena karroza hortan? Umez gain? Umez gain, ume handi bat, eta bustantxo, Arrasateko eskolako, simbolua, así que, mentxe. Norberaren abenturetan. Zertaz zoaztezue gaurkoan? Ordinez, mozorratuta. Eta, zer ere ematen duzu hemen atzean? Hor, ikusten dozuna, akelarrea prestatu dugu, zuekin ospatzeko, eta, gustora. Norberaren abenturetan. Pausuz pauso aurrera, biharko ametan, erorita txatzean, pausuz pauso bidea egin, biharko ametzen lurraldetan, erorita zita ikasi, norberaren abenturetan.
Zorionak, eta zue gaurkon zer, nundi zatozte, oporretan egon zeate? Bai, benido horretik gatoz. Eta, zer, nundik anatera dituzu hainbeste flotagailu? Bueno, topa bitxugun. Bai, anai arrebenak taulan. Hori da. Eta arrasaten benido baino eguraldi pixia tokerragoa, ez? Hotza, baina bueno, gero berotuko gare. Nune zeate eskiatze? Frantzian! Eta, zemuz pasa duzu eskiatze? Oso ondo, eguraldi gainera oso ona eta pista onak bai. Eta, bizkarren ze iramaten dituzu eskik eta hola, ezta? Bai. Erakutsiko dizkiazue? Nola esan behar dizut Antzolan ere izan gara gaurkoan, bertan Artza eta Tximinoa izan dira protagonista. Guazen ikustera. Bueno, oso original ikuste zauztegu hemen ez? Auto de choque edo esango dugu. Nola izan da hau sortzen idea hori edo? Ikusi ginoan interneten eta ideia ona pentsau jakun, eta pues saiatu gaitzen eta bueno, nahiko ondo geratu da. Ez da disfraz bat ola asko ikusteana, baina guri ideia ona iruditu jakun originala dalako. Eta originala esan duzte gaurko ze plan dauko ustea? Bastait, hemen egon eta ambientia. Ikitxo, ikusten duzue, garro politxegin, da, Nundik etorri zeate ba, Antzolaino? Antzolakoak, bai. Ikusikoa naiz. Eta gaur zeiteko atzun dugu uste? Ikusten duzu, zerbeza barruan dugu, osea, jazta, Gaur festa orduan? Bai. Zure guztua hemen gurazukin da mozorrotut eta? Guztua? Bai, oso. Eta zuk zehaz moduko zuga? Kampamentua montatzia. Kampamentua montau jo, egon jo guztau, montauta, Sonia? Horratxu zaitu lehen batxe, malde hoju bota berdezula, ez dakit hortan? Bota hori, hori begi horrekin. Bilauen ginoan eta ideia ona iruditu jakun. Bazkaltzea juteko asmoiko baduke uste edo? Bai, ze baskari popularra egotea eta. Ze zirkotatik aldein detzu zer gaur Antzolan hemen? Etxeko zirkote. Azkeneko momentuan eragitzako disfraza, bizo euskun, Andriak eta bizok, eta hori hartu eta listo. Eta gaur bazkaltzea ze plan egune luze jungo alda, oze? Umian lagunekin eta guraso batzu juntau, eta soziaia ningu, frontoira ez jungo, baina bueno, girua aprobetxauaz kalian pasatzeko, eguna kalian pasatzeko asmoak. Famili girun gaur? Bai, gaur famili girun, bai. Esango dugu Madrilgo musikali famosona gaur Antzola etorri dela edo? Hori da, bai. Gure asmoa behintzet hori interpretatzea zen, Madrileko El Rey León musikala. Pazientziakin da, denbora pixkatekin, da bueno, batzuk badakixe zerrein da zelanein, da batzuk jarraixaz, lortu du bai zerbait itxia, bai. Zei gaurko dantzaiko zoze prepara duzten, o zehaz moduko uste? Urtero kriston kuadria hundi irten izan geha, baina aurten lau bakarri garen. Orduan, pentsau dugu, ez deula ezer espektakularra ingo, baina jantzi egintzet espektakularra izateko lau garela antzemateko. Gaurko ze plan dauke uste? Oain dantzak ikusi, gero bueltatxo bat eman, frontoien bazkaldu, gero elektrotxarangakin ibili, eta bueno, egun guztie ondo eta zoriontsu pasagu. Eguerdion, Maskasi, Zenide, Lagun, eta Paskasioren maitaleok. Paunazu
atzo junjakun gizona, holako egun seinalauan, bai. Tristia eguna. Na, oin hori ikusetez, lurpera hau inberde. Lurpera hau dio ontsa, bai. Orduan gaur, ze plan? Gaur triste, gaur ontsa lurpera hau, gaur gaina 7 urtean laugarren gizona jute jatena. Estado derechoik, Estado derechoik bizitza hontan. Inguruan komeriko jako beste gizonen bat, bueno, a ver. Zer tokatzen dan. A ver, suerti daukezu. Zondo, eskerrik asko. Hori bestez, pazientziaren. Venga. Goitza oso ondo, goiz guztia dantzan, eta oin plazan emanaldi handixa. Tragik aldau da, kale hartengo zeatela, ez dakit zertaz disfrazatzeko asmu dauke ustean. Bai, gureko herria goiaz txikiteroz, eta gero herri bazkaixa dago, ez dakize, eta gero juerga igual berga. Inzitxu naiz, oi hartzun goz, zorgina. Eta nolatan oi hartzundik, Antzuola? Oso herri polita data. Eta gaur zeiteko asmu daukezu, hemen Antzuolan? Dantza asko. Zer dantza prestau ditotzu? Denetik, salsa, merengue, rap, denetik. Orduan gaur etxea, oi hartzunean nekautea jauko zea, edo? Bai. Eta dantza itxiz gain ze plan daukezu gaur? Dantza egitea, besterik ez, ondo pasatzea. Egia esan, zeukan inguruko neska mutia guztiak tentatzen ibilea eta nahiko ondo moldatu da, beste urteetan baino beto, bai. Urtin behin etortezate Antzuola, zer dauke berezi Antzuolak? Jo, kristo lagun pila, ez dakit, hartza asko gustatzako hona etortzea, urtero geratzen ditu eta urte beti etortzen da, eta gu bintzat aprobetzen ari gara, bere bisita eta herria ekartzen dugu hartza urtero eta gozatu iten dugu bere presentziaz, bai. Hartza etortzea, baino tximixu ere, bai? Bai, hor pixat, ez dakit oso lagun hona dien, zati beti burruketan ibiltzen dira, baina antza dena ez dakit ados kartzen dira, baina urtero topo iten dugu, berakin. Beakin topo, baina gogorre uste zuzuk hartzai. Zaiatzen ez, baina honetako indarra ezin da utzi. Eta, oin ze plan atzaldin, ja, buelta ingo zatez, zer ingo domadori? Ba, ingo duna da hartzaia lasai laga mendialdean, da, bueno, gonbitea eta betetzen da. Urtin behin etortza tximixu Antzuola asko gustatzaltzako. Bai, gustatzen jako, altzakin egotea saltatzu botatzea eta umiei molestatzea bizkat. Umik molestatzea bai, baina hartzare bai? Bai, hartzare bai. Gaur deskontrolauta zegoen baina ondo. Deskontrolauta baina hor zirikatzen jardun dezuzuke hor momentu baten borrokare indeuzte? Bai, ez dauka graziaik honek, ez dela lasa ioten da. Eta pixkat astola bida, umiak beldur pixkat sentitzeko. Eskoriatzan ere izan gara, egun osoko egitaraua antolatu dute eta mozorren desfilearekin eman diote hasiera egunari. Zure
Sevillako Felixian zehozein olako karpia eta kasetia eta hola, bai. Bai, bueno, baina urdaiazpikoa mozten eta dena zabiltze. Behin jarritxa, ekarri dugu dana, urdaiazpikoa, finito, dantzak eta dana. Eta zer moduza eritzate pasatzen? Oso ondo. Ensaioa pentsugu, eta bueno. Eta desfilea ondo joan da? Bai. Egin dugu dantza, jodabe, kajoia, gitarria, danetik apurtxo bat. Orduan gaurkoan zue pixka, Sevillako feria Eskoriatzara ekarri duzue. Bai, oine laiztera piria dator eta guri ontxe ekarri dugu. Pixka berotzeko, ez da? Bai, motorra berotzen bateko. Zabiltzeo haingon? Txarri bodia indo eta oin txorixua probetan, aber. Eta hemen bazkaldu behar dezue? Ez dakigu ondiokan igual karetak eta bebadauko eta igual hori bazkalduko. Zer dau ba? Eskoitzan txarri ugeri dau, eta txarri ugeri dauenez odola beugeri. Da honetara dediketan garago, golpei gobez. Eta hemen? Kontu zonekin dala el matarife. Eta zer da ekarri dezuena? Zetxerri horrera ikusi daikeu? Bai, bello, aurten nazikue, txarrixe, aurten nazikue. Eta hori zertako erabiliko dezue? Eta markillokue. Eta hori zertako erabiliko dezue? Gero odolosti egiteko, odolostetxo batzu, bello, oine jateko dugune, gibela eta, bello lago txarrikumi, ikusi? Torri, bello. Torri, bello, odolazla botaten dauen, bello. Odolazla botaten dauen txarrixe, hola. Orduan, mozorroa gaurkon kompleto, ez da? Oso kompleto, bixar gehiago. Zuek zertaz mozorra uzate gaurkon? Turista! Eta nundi datozen turista zate? Madrilen! Baina Madrilen idakitela ez dau plaiaik? Bueno, ¿qué importa? Ez datoz piztinatik orduan? Bai. Eta, zer ekarri dezue orduan Madriletik zuek Eskoriatza bisitatzeko? Jendea? Bai. Eta zuzati daukezu hemen mikrofonotxo bat? Ez dute, honek ez duzko entzuten. Guazeko apira guitzen eta ez duzko entzuten. Eta zuaiko zeagia bezala egiten, ez da Eskoriatza erakusten Madrildarra hauei? Eta hemen ze daukeu? Argazkik ateratzeko bisita egiten dezuen bitarte? Bai. Eta zamat argazki atera dituzue? Eun. Eta zue gaurtzek harri dezue? Dutxa kalera? Bai, garbitzen pixka bat. Eta, zer muza izate pasatzen? Momentu superrondo. Betan ez da eurixa itxen azike. Eta desfilean parte hartu zue? Ez, baina gogoekin geratu gare, jo, Horren mozorro politia egin da gero nolatan ez datea desfilen atera? Ja, guberdin esaten du, gogoekin. Eta, bueno, pixat, zer da ekarri dezuena dutxaekin batera, ez? Gorputza garbitzeko, bakrokzak, burukua, eta... Txian, zibe, bai. Ekarri dola etxetik, dana. Bueno, baina kontauko diazu ez gaur ze pelikula eta mozorra uzaten? Bai. Gara, de revés 2, da pelikula bat, oso ona. Eta, bakoitzak ze pertsonaia dauke? Ni naiz alegria. Ni naiz ansiedad. Zu? Furia. Eta hemen zer da galdu ikusi, zer da maila hau? Kontrolatzeko... Tristeza ere dago. Eta hau da triste. Da tristeza. Eta botoi hauek zer die? Dirate panela, ateratzen dena kontrolatzeko pertsona. Orduan zueko hain aizate barrutikan pertsonaia bat kontrolatzen. Bai. Kontauko diazue gaurkon zuek zertaz mozorra uzaten? Gu mozorrotu gara autotxokietaz, eta goiez gero eskoitzako, bakoitza beha eskoitzako zerbaitzetaz. Da bera, residentziaz, goitza, orduan amona zarra ere bai.
sarren egoitza, eta gu goiaz errezientzia antolatzen dauen Garagardo festako partaidea gara. Orduan, bueno, da mozorro superkompletoa. Gainera lehiatila eta dena prestatu dezu, ez? Eskatuko diogu tiket bat. Bai, tiketa da. Tiketa behar deu. Oso, piribiri, miesu. Gu gare, Eskoziatik zuzenien etorrita, Eskoitzako Golf Fuek. Eta desfilean atera zeate? Bai, atara gare. Eta zer da indezuena, dantzan ibilizate desfilean? Bueno, arrazien eruondo bedarra, eta bueno, noizien ben, eskuin batzuk jo. Eta zemu zaizate pasatzen, mintzan mozorro divertigarria bada. Bai, oso ondo, Eskoitzako inauteriak ero eta nivelak lixau da bilartzen, eta oso ondo. Hau, egun hau ondo pasatako da. Zertaz mozorro zeate gaurkon? 19. mendean. 19. mendean. Bai. Orduan, mozorro zeate pixkat Eskoriatza 19. menden izango zan bezala, ezta? Eta zer da indezuena horretarako? Inditugu 3 postu, bustin gintza, zapateru antzat eta erlojua konpontzen zituen antzat. Eta bestiak joan die eskutan gauzekin eta berak gaztaia eskaintzen eta... Gaztaia eskaintzen egon zehazu? Eta zu zer zea orduan? Hartzaia? Bai, hartzaina. Eta ardik ez dituzu ekarri? Ez. Gazta bakarrik? Bai. Eta zuek, zer indezu ez zueke bai? Ni bustina izenaz. Eta zu? Eta ni egondaz erlojua konpontzen. Orduan, bueno, kompleto, ezta? Bai. Eta ondo pasatzen nahi zeate? Bai. Gu senyoraz disfrazau gare gaurkuen. Eta bakoitzak izen bereziren bat eramaten du edo? Ustot izenik ez duela adoztu, ez? Bueno, tomatzuk urten die hemendi, baina guni zierfako gare iso pentsetan, bai. Eta zemuz pasatzen ari zarete? Oso ondo, giro politxa dau. Bai, gainera gualdixak laguntzen dau, ederto. Eta zue desfilean parte hartu duzuen? Ez. Pantzai urtin anima gitzen, baina urten ez, gorputza ez dauko gortarako. Eta ikusten behintzat bai, ezta? Bai, hori beti, ez? Ikusten eta kotilletan beti, gu beti. Egon gara Eskoriatzarren mozorroak ikusten eta orain Bergarara joango gara, eguardian hasi bai dira giroa berotzen eta arratsaldean kolorez eztanda egingo du herriak. Zunun zaude, eta nimen nago. Gelantan ni bakarrik, zer egin barik, gitarrak ez du egiten soinurik. Aurrean paper zuri bat, berriz ere zuri buruz idazteko. Hemen ez da, basotik Bergarako Irala kala etorri zatela esango deu? Bai, gustora, gaurko eguna disfrutatzera etorriga. Eta hemen nola, ez dakit edurne zuri falta zeusten edo nun dabil? Etxian, beti berandu dator edurne zuri. Esango deu falta dila edurne zuri eta ipotx bat, esango duke zazpi dila da zuek hemen seizabiltzete. Bai, komerixekin ibiliga zazpigarren aurkitzeko horti galduko zaten. Eta gaur laneko ez, minatan lana itxi eutzi eta Bergara parranda etorri zate edo zez moduko uste gaurkoa? Hori da, bai. Parranda pixkat. Kontrolauta, beti txintxo biltzen ga, beti. Gaur egune luzia jungoa? Bai, luzetxo biliko da, biharko baitxe indarra gorde biadia, Tolosara juteko berra. Gaur esango dugu bideo jokutik, erten eta Bergarako Irala kalea etorri zatela? Bai, ondo pasatzera eta pixka gozatzera. Mario Kart, ez dakit, alako zeak eukitzetxu ez, izerrak hartute alako globuk eta ikuste uzet, zer nolako bentajak edo dauzkuzte gaur? Bentajak gutxi uste, ze honekin, inkomodoa jendeak jote, baina bueno,
Behintzat ondo pasauko. Gaur horren trafiko handixe? Asko. Eta ze asmo dugu uste gaurko? Ondo pasatzea eta gabian ondo ibiltzea. Aiauko aldi etxea, kotxe hauek, ozezate uste? Ez. Hone, ja laizter, ja basurara. Gordeta izan dut barruan, denbora luzez itxoiten. Bergarara ja hegazkin konpainia batea jau dela? Bai, gaur ez taren alditza, Txistu bizian dauka izena. Baina da aerolineaz oso gogorra, Horra danak ezin dabe, porque oso poltsiko beliua bia da, horra guteko garestia data. Baina gaur inaugurazioa zelan dan, lehen da bizia azten dan, duan emoten da. Oin, Katerina dauka zora garrisa, eta gizonak eta Andrekin akordo deiztien, eruen deixela poltsiko beruak, diruz beteta, porque dara gauza batzuk garestia peina ederrak. Hau azapatia dut, eta hau beste nausi bat. Altxorrik topa dalde uste? Bai! Barrun zertzauken, a ber, iriki. Oin horrekin zein berde uste? Han. Nioxe zer di, banatzeko ala zuentzako? Guretzako. Baina banatuko zure baten bat. Bai, guri emango eguzu? Se descontrola. Akerra kate bat onaten taldirik luzena. Mitaron, azkeneko kontziertu nafarruntzala, baino Bergaran ez, azkenin? Bai, bueno, hau Euskal Herriko fenomenoa da, eta Bergaran behaterrizau dau. Eta, bueno, gure kuadrilla beldu da, eta, bueno, justo da. Eta bakarrik etza, etorri hor Nafarroko inauteritako pertsona ingurauta etorri zea? Bai, honek azkenian hori izan dute, dimensio nazionala hartzen dau, eta bueno, tuterako pertsonaiak, arbizukuak, Bergarako mokoluak esan dau, egotela baten bat, orduan, danetik. Eta kantuk ze, jendik kantuk eskatu ditzu, jendik ezautu zaitu hemen, firmak eskatu ditzue? Kantuak eskatu dozkue, baina kontzertua entzudek ordaindun behar da, gero Bergararenan, atzaldian egongo da kontzertua, bertan emangot. Esklusibidade puntua mantendun behar da. Eskerrik asko, ondo pasau. NBA hemen Bergarako iralakalin? Bai, hemen Saliaga, Baske Saliaga, eta zondo gaurte, holan pixka kallejero ingo, eta... Ze bi talde etorri diona, ozema talde etorri zate? Indogu auzoka pixkatu lan banatu, kosta este eta kosta oeste, eta lan ingo zelan... Zein dia, auzo hosek ozer? Ze ekipun izenak zein dia? Batzu dira poligonokuak eta beste batzuk osaetakuak. Zinek irabaziko? Poligonokuak, hori beti. Eta gaurko ze plan dugu uste? Bazkaixa eta poligonuan claramente, eta gero... Egun luzien. Hori da. Ladrilluekin gaitu guztina urtu, eta gero ladrilluak pegau guztinakin. Bai, eta ikusi. Ez dakit nik obra oso seguru aldan, erraz puskatzea? Bien bai. Da oinez? Ez dakit. Zarratu begiak gogorrago sentitzeko dena. Denboraren kezka, txabolontan ez da hilbete. Bueno, zuek zertaz mozorratu zeate? Goiaz de Tio Bibo, karruzel ederronekin. Orduan esan lehik ez, festak Bergaran aurreatu indila, olako ez, karruzelak festatan deukiko jozte ala? Bai, egisa da. Erdinuan pentsa bortan, baina bai, arrazoia bai. Eta zertan oinarritu zeate, oidea hau ez, nahiko originala iruditzen euri ikusi detana ikusitea nolatan ez, akarruze? Behin ikusi ginoan interneten bideo batzu, neska batzunak, eta guztau jaun pila bat, uste dugula Bergaran inoiz ez dela inor holan jun, eta zan ginoan horrena goiaz. Eta gaurko ze plan dauke ustea? Ze plan? Kalian ibili, baskaltzera jungo ga, eta gero batzalde pasa, eta, kalian... Tio Bibuan bueltak emon. Zuek zertaz mozorratu zeate, konta hau?
Ba, Katrina, uste dut, urten jakula ondo, ez? Nik uste antza itxuri baduk ustela. Hoxe, Andrean lana da, neria ez. Eta gaurko zehaz moduko uste, hoze? Ba, hoxe, ondo pasatzia, disfrutau eta hoxe, besteik ez. Eta karnavala gustatzen zaitzu zuri edo? Ba, geixegi ez, baina, bueno, zela danak ambientien ipintzen gan, ba, bueno. Eta gaur... Danekin batera junda, listo. Bueno, tablau flamenko bat, montatu duzte hemen Iralakalin, zeintzatu guzu? Ni Camarón de la Isla. Camaronek ezean gitarria jotzen, kantau itxezean, baina ni Patxi Lucia eta Camaronen artian zehozen naiz. Camarón 2.0 edo esango da. Hori da, ez? Bai, 2.0 esan biako da, bai. Eta, ze kanto aitza hemen jotzen, no? Hementxe asko Volando Boy eta Camaronen kantiko famosuak kantatzen gabiz. Eta ikusten zuen bezala gure karroza famatua. Joantza urtean behin ginen olako karroza bat, izan zala txarkuteritxa batena, baina aurten hemos tirau palo Sevilla. Bergaran, esango dugu musika zalik zeatela, estilo askotako gustatzen zauzet, ez dakit hemen flamenkoek gustatzen aldan, oze, nola hartu zaitu Bergaran? Hemen Bergaran ondo hartu dozku ez, hemengo arra nua ontsen monta dute sevillano itxuraz, flamenko, eta orduan ondo integratzen ga, hortxe bertan. Hemen txaukezu puestu montaute, o moitzen igiltzeko asmo daukuzu? Ba, errubera batzuk ipini jau eta moitzen ga ez, mendiziar, tabernak poteuan, goiza ondo pasatzen, eta importante, bai, azkenean gaztiok eta, hemen movimendua hunditza dugu, eta alde batetik bestera erruberekin, moitzen. Leitzgatza gara, ere gerturatu gara, hemen topatu ditugu gazteenak eta ez horren gazteak mozorroa jantzita bazkaltzen. Ea zer kontatzen diguten. Zuek zertaz mozorra uzate? Eta zuiak endu dezu mozorroa, ezta? Hor beran daukezuta, zerrena zan ba? Gorila. Bai, eta zu zertaz hijoz, ni bezala uste dut, ez da? Bai, bakera. Eta zure berdin, baina pizarra eta guzti. Bai. Ze muza izate pasatzen gaurko eguna, ondo? Bai. Zer rindezue? Goitzean jolasak. Eta jolasen ostean ona etorri zerete bazkaltzera? Bai. Eta ze muzkoa dau bazkaria? Oso ona. Eta arratsalden badakizu ez zerrin behar dezuen? Jolastu eta... Orduan ondo pasatzen, mozorratuta ondo pasatzen jarraituko dezue. Bai. Bueno, kontatuko didazu zer prestatu duzuen bazkaltzeko? Prestatu baino ekarri ino, baina bai izango da ensaladia, patatak eta oi askua. Gero postria, brazo gitaro estiloko baina txokolateskue, eta edarixa. Bueno, esan diatenagatik aukerak eta ona indezuez, txikienei galdetu diatea zer moduzkoa zegoen bazkaria eta esan dute oso ona zegoela, orduan, bueno, pentsatzen dezuek ere pozik, ez? Bueno, bai, arek uste begukin gauela, eta ari pozik guztoro ondien gurasoek eina, ez? Baina bai, nik uste dut horregatik gabitzen, ume asko di, eta zenga, bueno, iasko da, non guztoko da, eta horreaz. Musikia bai, euren guztoko espero du bizeti, eta holan guraso eta ume, dano batera, bazkaldu eta dantzain. Lehenengo bazkarixa. Bueno, urtero itxen dugu, bazkaritxo bat. Eta gero imaginatzen dut, dantza eukiko gula, hemen disko party, oinatiko DJ-arekin, eta bueno, hori da geure plana, eta giro nian itxen dugu, eta aurrera. Orduan ondo pasatzen ari zarete? Eta espero du gainera jarraiketia, egunien zian. Mozorren desfilean iritsi dira plazara Aramaioarrak, eta bertan izugarrizko mozorro ikuskizunak eskaini dituzte. Egirentzako gure tristura paseatzen Aramaioko kaleetan, bakarri egin delako. Zilargi-argitan adarraren deia talamien kantuak bedekatu
Zertaz mozorra uzatezuek, zebain ez daukezue gainen, baina ikuskizunen jarri eta kendu indezue. Fregonaz. Eta zein izan da zuen ikuskizunaren izena? Garbi Bileda. Eta zer da indezuena, dantzan eta gero? Lehenengo gabizen garbitzen, gero hasi da rock and roll, kendu dou disfrazak eta indou dantza, eta gero hasi da fuerti hau, eta siga sikintzen. Sikindu zeate gaina koloretako hautsarekin. Horregatik beltze zeudeten eta orain koloreztatuta. Bai. Eta zer moduz pasa duzue? Super ondo. Eta gainontzeko ikuskizunak ere gustatu zaizkizue? Bai, asko. 3, 2, 1, aurrera! Laia, esku! Horrixek, bisek! Minutu bat! Bueno, zuen mozorroa argi dago. Konkiz. Eta zer da, ze ikuskizun eman duzue gaur? Indou txerrixan probia. Eta nolakoa izan da, ze taldek irabazi du? Urdina, korokotez, guk. Eta, ze duzue jende gustatu zaiola? Bai, nik uste dut aurten oso ondo indouela. Eta txalo zaparra bat jaso duzu ostean? Bai, merezita, merezita. Buenas tardes. Yo estoy muy contento, señor Padresco. Un hombre borracho que llega a casa. Bueno, lehenengo nahiko nuke ez du esatea. Zein izan dan zuek gaur indezuen performantza? Zein izan dan? Ez dakit, Eugenio izan da burua eta ni bakarrik jarraitu dut bere gioia. Eta, bueno, behintzat Aramaioko plaza dana barrez utzi duzue. Bueno, humoria, ez da galdu bihar. Humoriarekin beti aurrera. Eta, bueno, epaimaiak esan duenez, zuen ikuskizuna originalena izan da. Gu originala beti, hemetik 10 urtetara be, originalak! Eta bain ze tokatzen da? Bain ikuskizunen ostean, hemen dantza? Dantza, parranda gazteekin! Gora parranda, eta gora iauteriak. Gu gaur goxien mendire etorri gare, Zia mendire, da mendizire iketa etorri gare. Gu gare mendizale rededun euskaldunak. Kursi mendizale! Canal BTS, el After Party. Venga, en serio, hermanos, venga, venga. Toano borobilan, indik gabe utzi naute.
zuek zetaz. Kasu hontan zer izan da Ramonentzat hemen abeste Aramaioko plazan? Betxu, ni horre etxie jaixo nintzen, eta, niretako hemen dantzan itxi eta nire gurasu begir, eta, niretako potente, bai. Bai, ez da ia Navarra Arenan bezala. Navarra Arena izango zen top, muy top. Baina Navarra Arena txiki gatzen da igual, kasu honetan Aramaioko plazan ondon. Bai, Aramaioko plazan Navarra Arenaz konparaute haundixe da. Eta, gainea sarituak izan zarete, zer sentitzen da? Pozik, prepara dugu, kosto jaku pixka preparatzie, ez asko lan dudulako, baizik eta urtetzik bakarri guetako da asko, ez? Eta asko eta, premisio egokitxe, ondo etortzen da, bintzat, afaixe pagetako eta atzaldeko tragu pagetako. Anai arrego, tristuraz guztiriko egun honen. Kristoren gorputza da. Hartu, eta nik erango bakarrik. Hau nire odolaren kaliza da. Zapiztu zara bakarne. Ostiz, barkatu. Ostiz, hau zera nire entrasua? Joder, beste aukera bat eta Aramaixotako zat. Bena, Kaixo Bakarne, zer sentitzen da berpizten zeanen? Bizitzeko gogo gaixo hau. Oindala 2 urte eskondu nintzen, eta urten hilinaz eta berpiztu, asik pasik, oso pasik. Bai, hori izan da ez, zuek egin duzuen performantza pixka tieta eta gero berpizte momentu hori. Zein izan da bidali duzu mezua? Azkenien eriotzai beti dekugu bildurra eta gizarteien ez dau eriotza oso ondo ikusia eta guretzauen apurral bueltie muti horri eta jaiotzien bezala hiltzie bizitzako parte dala. Eta ikuskizun politxo hori eman ostean gainera lehenengo saria. Zer, pozik, pentsatzen dut gainera aurretikan landu duzuela, ez? Ekitaldia. Bai, pozigaz, baina guri egiz izan da saria ez jakularrei hori. Aurten gainera parte hartzaile gehiago da egon dien, eta horrek bebai azkenien gu karnabalak edo inauteriak asko guzteta jaku, eta parte hartzie egotie gehiago postitzen duzko errixendako beti ondo dago. Pekador! Aramaiotik Oñatira egingo dugu salto eta kasu honetan Oñatiko inauteria modu tradizionalago batean ospatzen da, dantzan eta okasiorako jantzitako erropekin.
Gaur beste urte batez, ona Oñatira etorri zarete, zer dauka Oñatik ez, olako ederra karnabal hauetan? Dirua fresko-freskua, bestela eskinen etorriko. Eta hortaz aparte beste zerrez altza uste gustatzen? Ambientia, gente gaztia, ze gehiago guzu esatia. Dirua barra, gente gaztia, nahiko esan da, eta juargia, osea, listo. Goizetik gertan deuz ez, morrizko egunea idagizeten. Oingo zondo, baina txisturen bat entzun dut. Nik espero dut, oingo balsian txistu gutxio entzutia. Segu Oñatiarra asko maiteitugu, baina susmoa dako deuragu hainbeste ez dakit pa, neu. Dantzi ondo prepara balde uste? Duda oiten dozue? Rondio kobrara mien zuen, horrek ofendio iten dozku, Baleia! Ofentsarik eixau ez. Nere partetik ofentsa geixo ez, baina gaur Oñatiarrak hemendik bialduko zeuzte, ez? Zuk uste zu baietz, ez dakit banik, inarra baldin badakoi, igual bai, baina kosta ingo txakoi, Azmuek eratzi da hemen. Otu de, ez du de, Oin, segunda zela jartzen dian, Dios. Biaketan boskue, ez da beste. Eta punto. Guzti Oñatiarren zat mezuik edo? Eurak asko maiteitugula, lan asko ikendula euren alde. Ez dula ulerketan batzutan jasotetxugun txistuak eta abutxeuak eta horrek, baina bueno, zein godeu, pasan urtean bialdu ingin joen plazatik, baina urtean espero du hobeto portetia, ikusikoa ze pasa egin den. Jentia pozik, gu pozik eta beti ondo. Eguna asko gustatzen zatzu? Asko, urteo berdin, urteo. Geixena zerra gustatzen zatzuna? Geixen bat, gu jatorra gara, baina jentiak ez zaulek eta behitu, gukuru txokolatia emun. Txokolatia. Guzu. Zema txokolate ekarri deuzte? Etorri. Hala, txokolate asko, beti asko. Berueo, nolako da txokolate? Bueno, ja oztu da, purtsoa, ja badata, ja oztu da. Zergatik aukeratze uzten egun hau Oñatira etortzeko? Oñatiko inautixako dina jalako, ze tolosa eta ze, Oñatira etorri, hombre. Bueno, goizo hasi zeate, ze murriz junda egune? Ondo, baina Lucia ja kantzauta, hankak ja, kuf. Eta lehenengo aldixe ertetza zen dutena edo? Ez, hirugarren urtea, ja. Eta, ze gustatzen zauzte egun nontatik? Ambientia eta kulturia. Dantza asko ikusitea, uzakit badauko zuen favoritoikola gehienak gustatzen zauztenik edo? Ja, kaberak bada, kondia eta dukeziana. Guk ez duitea jane guztuben hori da. Bai, musiki oso politia. Eta errezena, zaiena zein izango litzeke dantzaiteko? Ordu txikitan. Ordu txikitan. Berak da, eta txoke asko goten dira hor. Gero, borobilan horre ez dakit ikusten da ondo, baina jota pura hau da ibilken zabatzutan. Bai. Eta gero makillak suelto da almauz joik egotzue eta... Eta mina apur bat aldo zu hartu.
Eta hau izan da bede bagoieneko aratuzteek eman dutena. Jarraian bideoklip batekin uzten zaituztegu, mila esker eta hurrengora arte. Irekitako zauriak orbain bihurtu dira, lotuta egon garen gorputz libreak gara. Hamaika saiakeraren bueltan, hasi da konpartxa, igaduraren ostean. Bilakatu ginen ondartza, dena paretzen denean, elkartuko gara bidean berriz. Zu eta ni, aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia baita. Beldur zarela badakit, normal hainbeste mobidakin. Izan paziente ez euki presa, itxipa aldatzen gabiltza eta maite zaitut, hori soberan dakizuzuk. Hartu gure trainera, eskura takagu bandera. Goaldetik, iparraldera, mendimagaletik kostaldera. Maitaleen antzera, mugak zeharkatzera. Goaldetik, iparraldera, mendimagaletik kostaldera. Eskuak hartuta, orain amaikagara. Dena paretzen denean, elkartuko gara bidean berriz. Zu eta ni, aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia baita. Irekitako zauriak orbain bihurtu dira, lotuta egon garen gorputz libreak gara. Hamaika saiakeraren bueltan, hasi da konpartxa, igaduraren ostean. Bilakatu ginen ondartza,